Gaurko Bidasoako ahotsak saioan, Labore Txinguriren dendara hurbildu gara. Helburu berriak zeintzuk diren ezagutzeaz gainera, dendaren lehenengo urtemuga beteko denez, hasierako helburu horiek bete ote zituzten jakiteko. Eta horretarako gurekin Dornaku Lantz daukagu. Eta konta iguzu, nolakoa izan da lehen urte hau dendan? Bai, egia esan, konten gaude, gustora pasada urte hau. Naiz eta erdian koronavirusatan hasi den tartean, baina bai, justuki aurrian 12 egingo dugu urtetxo bat, eta hori 200 bazkideko asmoa jarri genuen, eta 209 bazkide gara dagoeneko, eta baita inguruko jende anitzera hurbildu da, eta baita auzokideak ere, orduan zentzu horretan erantzuna ona izan dela ikusten dugu, eta horregatik ere konten lehenengo urte honekin bai. Imaginatzen dut hori pozgarria izango dela zuentzat, hasieran markatu zenituzten helburu horiek, pixkanaka betetzen joan direla ikustea, ezta? Bai, egia esan gainera oso ritmo honean joan da, espero genuen martxan ere, eta gainera izan dugun ez usteko bakarra koronavirusa izan da, eta zentzu horretan guretzako positiboa izan da, edo lan haunitzen dugu, eta orduan horrek ere ondorioak izan ditu, baina onak ere kasu honetan. Eta dendaren lehenengo urtea izan da, imaginatzen dut lehenengo bezero finkoak izango dituzuela, ez? Bai, kasu honetan, esate dizu, bazkide formatoa badugu, orduan bazkideen kopura handitu dela badugu esatea. Hortaz gain ere, inguruko jendea, auzoko jendea eta asko erabiltzen du denda ere dendarrunt moduan, eta orduan ere hor bezeroan irudian ere, jende haunitz ere gurekin bertan erosteko aukera dautua egin du, eta bai, hor ere badugu emakume etxeko Andrea haunitz hor nahi dutena beraien barazki ona, kalitatezkoa, eta orduan heldu dira honat ere hori bila. Bale, eta adibidez, bigarren urte honen hasiera horrela nobedade gisa ordutegi aldaketa duzu, ezta? Horixe. Orain arte, lehenengo urtea izanik nahi genuen pixkanaka egin, pausoz pauso, oinarri sendo bat genuela bermatzeko, eta hori dela eta hasieran goiz ez erabaki genuen irekitzea soilik, eta aurtengo kurtsoari begira erabaki dugu arratsaletan ere irekitzea. Beraz orain, goiz eta arratsaldez irekita izanen dugu, egunero, hau da ordutegi komertziala arrunta edo beteko dugu, eta hau izango da urriaren 13tik aurrera, hau da heldu den asteartetik aurrera, edo urriaren 13tik aurrera izango da. Eta ordutegiak zabaltzea, imaginatzen dut, jende berriaren gana iristeko aukera emango dizuela, ezta? Espero dugu baiet, ordutegi zabaltze honek azkenean lanarekin uztartzeko aukera hobeak emango dituela, eta horrekin ere jende gehiagorekin aukera izatea dendera biltzeko, ez? Batzuk etorri dira ezagutu nahi nuenez eta probatzeko pixka bat, baina gero pena igual ezin erabili egunerokotasunean, ordutegiagatik, eta orain espero dugu hori errestea bai. Eta bigarren urteko bigarren nobedadeak crowdfunding kanpaina hori abiatu duzuela, ezta? Nola piztu zen ideia hori? Bai, noski beti bezala ere, esan dugun bezala, gure inbertsioa ere aldi berean izan da beharren arabera egiten joan garen zerbait, eta horregatik ere ikusten genuen bertako barazkia kontsumitzeko kamara frigorifiko bat adibidez ezinbesteko alitzatekeela, batez ere kalitatea eta kantitateak mantentzeko banaketari dagokionez ez baita beti erresa egunero ekartzea, ez? Barazkiak orduan kamara batek ingo luke hori asko betuko luke, eta orduan hor ikasi dugunagatik ikusten dugu oso tresna erabilgarria litzatekeela kamara frigorifikoa, eta bestetik ere granela asko dago orain oihartzuna handiko gaia da, ahalik eta gauza plastiko gutxien erabiltzea, baina bitartekoak hori egin ahal izateko egin behar dira, ez? Sortzen joan behar da, eta zentzu hortan guk ere granelak hemen ditugunekin bada, baina badago ontziak, granel ontzi horiek leku gutxiagoan gauza edo granel gehiago hartzeko aukera ematen dute, horregatik erabaki genuen ere granel ontziak erabiltzea, eta horiek erosteko ere badirua behar da, diraneko garestiak. Ematen ez badu ere ontziak oso garestiak dira. Ez dakit nik ez dut ulertzen ez dara, baina hala da. Orduan erabaki genuen granel ontziak eta hori freskoa kontzeko kamara bi horiek eukita, beste pauso bat emango genuela, eta horregatik erabaki genuen crowdfundinga egitea, azken batean, hau ere oso elkarte bat da, eta beti elkar laguntzan sortu den zerbait da, eta horregatik aukera hori ikusi genuen, saiatzearen ez zera ezer pasatuko, eta gero ere laguntzeko aukera zabatzeko modu bat zelako, ez bazkidi baizik eta haratago ere, eta horregatik crowdfundinga ikusi genuen zela aukera edo bide egoki bat horretarako. Eta abiatu duzute Itxulapiko plataformaren bitartez, ez? Horixe.
itxulapiko ezagutu dugu, bizka salseatzen errealki, baina ongi ikusi dugu aukera on bat zela, batez ere euskarazko azpiegitura ematen dulako, baina baita gazteleraz eta frantsesez, orduan gure egoera linguistikoari dagokionez egokia zen, eta beraiekin egitera erabaki dugu, eta hori oraingoz oso konten gaude beraiekin, ikusiko dugu nola doan, baina ongi, ostera. Bale, eta zein litzateke zuen helburua, da zein diru kantitate lortu nahiko zenukete, hori kamara frigorifikoak eta bestetik granelontziak erosi ahal izateko? Jarri dugun minimoa da 4.000 eurokoa, eta 4.000 euro horrekin lehenengo helburua da kamara erostea. Batez ere guk Hondarribiko nekazariekin egiten dugu lan, eta beraiekin arlo hori indartu nahiko genuke, orduan horreri lehentasuna emango diogu, eta aukera balegoia granelontziak erosteko, hortarako jarri dugu 8.000 euroko arteko maksimoa. Orduan 4.000 eta 8.000 euro artean lortu nahiko genituzke, perfektualizateke 8.000 lortzea, baina hor inguruan mugitzen magara oso konten egongo gara. Eta ez dakit hori ekarpenak egiteko epe muga zehatzik ote dago, noraino zabaltzeko asmoa duzuen kanpaina? Bai, oraingoz plataformak berak ezartzen ditu hasieratik 40 egun, beraz hori da hasi zen astelehenean, urriak 5etik hasi eta 40 egun, eta gero aukera bada luzatzeko baldin eta ikusten bada mugitzen ari dela. Orduan hori helburua dugu printzipioz 40 horiei eustea eta hor zabaltzen saiatu ahalik eta gehien. Eta hortaz gain ekarpenak egitea nolabaiteko saria du, ezta? Bai, aukeran jarri duguna da dendan bertan laboreko boltsa jasotzea, hor dago, boltsa. Eta da boltsa erosketa boltsa bat, jutezkoa, oso erosoa da, jarri dezakezuela besoan. Eta gehiago pixkat, da gehiago sari bat simbolikoa. Baina, bai, noski hemen dendan parte hartzeko edo etortzeko gonbita ere horrekin batera doa. Primeran, eta azkenean komentatu dituzun ekintza guzti horien helburua kontsumo arduratsuaren aldeko zerbait egitea da, ez? Bai, gu beti saiatzen garena, defendatzen edo ulertura arazi nahi duguna da, hau bai denda arrunt bat da, erabileran, baina ere irabazi asmo gabeko elkartea gara eta gure helburua beti da agroekologia eta bertako kontsumoa sustatzea, eta hemen egiten dugun dena edo gure helburua azken batean hori indartzea da, ez? Orduan labore sustatuta guk ulertzen dugu edo guk gure lana hori da, ez? Bertako ekoizleak sustatzea, bertako kontsumoa sustatzea, kontsumo arduratsua, orduan gu laguntzea, behintzat bai esan dezaket nik, ez dakit beste batekin hori izango zen, eztabaidan, baina benetan ari garela horretan lanean eta gure aldeko apustua egitea dela horren aldeko apustu bat egitea bai. Primeran Dornako, mila esker gure galderak erantzuteagatik.